kimika, fisika eta teknologia. Marie Currieren jaiote eguna 1877ko azaroaren 7. Marie Curie hil zen eguna 1934. Uztailaren 4. Bere lehenengo urtean baserrian bizi izan zen. Bere gurasoak irakasleak izan ziren, aita matematika eta fisikakoa eta ama musikakoa. Currieren ama hil zenean tuberkulosia zela eta zientzialariak 11 urte zituen. Sorbonan kimika eta fisika ikasi zuen. 1893an Curie fisikan lizentziatu zen, eta bere ikasgelako hoberena izan zen. 1894an matematikan lizentziatu zen. Bere senarra izango zena Pierre Curie ezagutu zuen. Senarra emazteak izan ziren. Pierre 11 urte geroago hil zen.